Arratsaldeon. Harritukitako Andre Mariaren 9. urrena. Gurutze santuaren seinaliagaitik gure etxaietatik libra gaitzazu, gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Aintzasko gertakariak. Aiez, otoitza. Harritukitako Andre Maria. Zuganagato arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitza zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekea kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9. urren honetako gure eskaria. Alegintzen garen bezala zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko Paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen. Horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria neurri gabe maite duzun bezala. Amen.
Aintzasko gertakariak, lehenengoa jainko semearen piztuera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizkoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure eriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, jainko semearen zerura igotzea. Emaigozu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan amen. Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua
Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, betea jauna zurekin, benekatua zera zuan guztien artean eta benekatua da zure sabeleko orduan. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, betea jauna zurekin, benekatua zera zuan guztien artean eta benekatua da zure sabeleko orduan. Aintza, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bizala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Espiritu Santuaren etorrera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Eman dizua horrero gorria, barkatu presoak, bere presoak barkatzen dizun ez gaitzatzen zinen lanera erortzen mialdera duguatzetik. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu, pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Amen. Laugarren gertakaria, Andre Mariaren zerura jasotzea. Gure aita zeretan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Agur Maria, grazias, betea jauna da zurekin, benekatua zera zu andre guztien artean eta benekatua da zure sabeleko frutua. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, grazias, betea jauna da zurekin, benekatua zera zu andre guztien artean eta benekatua da zure sabeleko. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, grazias, betea jauna da zurekin, benekatua zera zu andre guztien artean eta benekatua da zure sabeleko. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, grazias, betea jauna da zurekin, benekatua zera zu andre guztien artean eta benekatua da zure sabeleko. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Agur Maria, grazias, betea jauna da
Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, berea, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, berea, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, berea, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, berea, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Maria, gracias, berea, Aintza, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria. Andre Mariaren zeruetako aintza. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama santua. Virginen Virginia santua. Emakume guztien artean bedeinkatua. Gizadiaren ospea. Jainko herriaren aintza. Elizaren irudi argia. Zorionekoa sinistu zenuelako. Zorionekoa itxaron zenuelako. Zorionekoa maitatu zenuelako. Elizaren ama. Batasunaren ama.
misioen ama, gizon emakume guztien ama, grazia guztien etorbidea, gure bizi eta itxaropena, itxasoko izarra, zeruko posa, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izadiaren erregina, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, otoitz egizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, Jainko jauna, poso ez bete zenuen mundua Jesukristo zure seme gure jaunaren piztueraz. Egizu, haren ama Maria Virginaren otoitzez, betiko biziaren zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukirra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude, ebaren ume erbestetu hau. Zuri aiezka, antziz eta negarrez, negar herri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek. Itzulgu gana zure begi errukitzu hoiek. Eta erbeste honen ondoren, erakusi zaiguzu Jesus. Zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O Bios bera, o erruki hor, o Maria Virginia gozoa. Otoitz egizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Jesukristo, gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.
Senideok, ongi etorri guztiok. Maria da guretzat eredu eta beraren gandik ikasi behar dugu gure santutasun bidean aurrera egiten, berari laguntza eskatuz. Abestu ezagu goazen elkarturik. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Kristok, bekatuaren eta heriotzaren gain lortu duen garaipena ospatzen dugu gaurko egunez. Aitor dezagun zeruetako Aitaren errukiaren beharrean garela. Bekaturako hilik, bizi berrira piztu gaitezen. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena. Erruki jauna. Jesus jauna, gu aberazteko zeure burua behartxo egin duzuna. Kristo erruki. Jesus jauna, geurekin zeure herri santu egitera etorri zarena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltxua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Hain handieta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna jainkoaren bildotx aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna,
zu bakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainkoa aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Zeru lurren jaingoikoa, zugandik dator on guztia. Zartu geure bihotzetan zuganako maitasuna. Lotu gaitzazu gero eta estuago zurekin. Geure baitan indar dezazun onden guztia, eta indartu duzuna arreta handi zaindu. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion herriari. Orain Israel, entzun irakasten dizkizuedan legeak eta erabakiak eta bete. Horrela biziko zarete eta jauna zeuen armazuen jainkoak emango dizuen lurraldean sartuko zarete eta haren jabe egingo. Ez erantzi, ez kendu nik agintzen dizuedanetik ezer. Aitzitik bete nik ematen dizkizuedan jaunaren zeuen jainkoaren aginduak. Gorde itzazu eta bete, horrek jakintzu eta buru argi egingo baitzaituzte herrien aurrean. Lege hauen berri izatean esango dute. Bai herri jakintzua eta buru argia nazio handi hau. Izan ere, ote da nazio handirik bere jainkoak gu jauna geure jainkoa bezain hurbil dituenik dei egiten diogun bakoitzean. Ote da nazio handirik gaurnik adierazten dizuedan irakaspen hau ezain lege eta erabaki zuzenak dituenik. Jaunak esana,
apostoloaren gutunetik, enez zenide maiteok. Emaitza hon eta doain bikain oro goitik dator, aitan gandik. Aldaketarik eta iunaldirik ez duen argien egian gandik. Berak, ala naita bizia eman digu egiaren mezuaz. Zorkadazi guztien artean, lehenengoak izan gaitezen. Onarrezazue otzan zuengan ereiden eta zuek salbatzeko indartzu den mezua. Bete ezazuen mezua. Eta ez entzun bakarriz zeuen burua engainatuz. Jainko aitaren aurrean, benetan garbi eta akatsi gabeko erlijioa hauxe da. Umezurtzei eta lagunei bere premietan laguntzea. Eta munduko gaiztakeriekin nor bere burua ez kutsatzea. Jaunak esana. Jesucristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aldi hartan, fariseuak eta Jerusalendik etorritako lege maisu batzuk hurbildu zitzaizkion Jesusi. Eta ikasleetako batzuek esku kutsatuekin, hau da, eskuen garbikuntza egin gabe jaten zutela ikusi zuten. Izan ere, fariseuek eta juduek oro har ez dute jaten lehenbizi eskuak arretaz garbitu gabe. Zarren ohiturari tinko eutsiz. Azokatik etxeratzean ere ez dute jaten garbikuntza egin gabe. Eta badute ohiturazko beste 11 bete behar. Hala nola, edalontzi, pitxer eta zuilen garbiketa. Horrela bada, fariseuek eta lege maisuek galdetu zioten Jesusi. Zergaitik ez dute zure ikasleek zarren ohiturari dagokionez jokatzen. Nolatan jaten dute esku kutsatuekin. Jesusek erantzun zien, itxurazaleok alakook, ederki asko esan zuen zuetaz Isaias profetak, honako hau idatzi zuenean. Herri honek Espainez ohoratzen hau, baina nigaindik urruti du bihotza. Alferrik naute gurtzen, hauen irakazpena giza agindu hutsa da. Zuek jainkoaren agindua bazterrera utzi eta giza ohiturari eusten diozue. Jesusek jendeari berriro dei egin eta esan zion. Entzun denok eta ulertu ongi. Ez da ezer kanpotik gizakiaren barrura sartuz, hau kutsa dezakeenik. Barrutik ateratzen zaionak, horrek kutsatzen du gizakia. Eta gaineratu zuen, barrutik ateratzen denak horrek bai egiten duela gizakia zikin. Izan ere, barrutik gizakiaren bihotzetik ateratzen dira asmotxarrak, lizunkeria, lapurretak, hilketak, adulterioak, dirugosea, gaiztakeriak, maltzurkeria, lasaikeria, bekaizkeria, irainak, arrokeria,
burugabekeria. Gaiztakeria hauek guztiak barrutik ateratzen dira, eta hauek dute kutsatzen gizakia. Jaunak esana, Harritokietako 9. ospatzeko bildu gara, eta aldi berean igandearen bezperare tokatzen zaigu. Baina hemen bildu gara, Jangoikoaren eta gure amaren aurrean. Gaurko evangelioa zoragarria da, eta asko erakusten digu. Erakusten digu edo argitara ematen digu dakigun hori, Parabola ez, baizik eta gertaera bat esplikatzen du judutarrak nola, fariseuak konkretuki, nola hazten diran zerbait egiten ezin dutena, ez? Eta Jesukristok momentu batean hori esaten du, ezta? Jangoikoaren gainetik legea jartzen da. Eta hori jartzen danean, akabo. Gu etorri gaitezke Elizara, topaketa bat egondalako, jangoikoarekin bat egin dugulako, eta horrekin batera, horren ondorioz, hemen gaude. Edo etor gaitezke parrokira, ohitura dugulako etxean, edo betidanik izan zaigulako igandetan Elizara joan beharra dugula. Azken hau egiten balima dugu, aldaketa bat dugu barruan. Legea, topaketa edo jangoikoaren presentzi horren gainetik jartzen dugu. Eta hori ez da ona. Ez norberarentzat eta ez inorrentzat. Zentzua galtzen du legeak. Topaketa maitasuna baten ondorioz bizitako gauz bada legea errespetatzea eta aurrera ematea. Eta evangelioak hori esanten digu, ezta? Topaketa barruan ematen dala. Gure bihotz barruan, geure animan. Eta gauz ona da. Baina geure barrutik baitare erten daitezke gauz txarrak. Eta hor, izan behar dugu geure begiak, geure begirada. Zer ertetzen da guregatik? Zer ertetzen da gure barrutik? Ze usai uzten dut kaletik nabilenean. Usai ona, fruitu onak, edo usai txarra, fruitu txarrak. Eta askotan, pentsatzen dugu egiten ditugun gauzak, jazta, bau egin dut, eta jazta, pekatun bat egin dut, eta listo. Baina egiteko hori barrutik hasten da. Barrutik hasten da eta geure egitekoa kutsatu egiten du. Beraz, eduki dezagun egon gaitezen erne, barrutik zer ertetzen zaigun. Hor bai dago geure bizia. Hor dago daukagun dana. Dana. Demagun, bukatzen dut adibide batekin. Aguakate bat hartzen dugu, ez?
erdibitzen dugu. Barruko hazia alde batea uzten dugu eta kanpoko jaten dana eta kanpoko azala beste aldea. Lurperatzen ditugu bi gauzak lurrean. Alde batetik barruko hazia eta beste aldetik kanpoko haragia eta azala. Bizia batek bakarrik ematen du. Gure bizitzan ere, bizia barrutik datorkigu eta barrutik ematen dugu. Beraz, zaindu dezagula geure barrua. Zaindu dezagula geure jangoikoarekiko dugun maitasuna. Hori zaitzen balin badugu, ondo goaz. Oso ondo goaz. Eta hori pixkanaka itzaltzen juten malima da geure bizitzan. Kontuz, eman desaigun zua geure bizitzari, geure bihotzari barkau. Eta hor, egon dadila geure bihotza garbantzu honak egiten dian bezala. Plof, plof, plof. Hor, egon gaitezen gure jangoikoarekin. Zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa eta algoztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernontara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa eta algoztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, eskadezaiogun jaunari entzun ditzala geure otoitzak. Maria eta Joseren etxean familia bizitza elkarbanatu zuen jaunak, zaindu dezala pakean kristau familia guztien elkar bizitza. Egigun otoitz. Gizaki guztiak Kristo jauna ezagutzera hel gaitezen, eta bere inguruan betiko bil gaitezen, galduta zeudenak bilatzera eta salbatzera etorria denez. Egigun otoitz. Gure giza izatea hartu zuen jainkoaren semea, izan dadila negar egiten dutenentzat poz, gaixoentzat osasun, hilzorian daudenen babes eta egun hauetan bakarrik eta triste daudenentzat goiko indar. Egigun otoitz. Amen.
gure familietan az dadin Jesus jainkoaren seme eta gure salbatzailearen ganako fedea, egigun otoitz. Jesucristo gure jauna, entzun zure Elizaren otoitza eta egizu sinez ezagula aita eta zu ezagutzeak dakarren guztiontzat betiko bizia. Erre bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza santu honek, jauna, ekar dezaigula beti zeure salbamenaren doaia. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zeure indarrak bere betera eraman dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zorekin. Gora biotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai zuri eskerrak matea, onda zuri aintza goreztea, aita guzti santu jainko alguztidun betierekoa. Goretxia zu, bedenkatua zu, Jesukristo zure semearen bitartez, Maria Virginia doatxoaren ospakizun honetan. Maria Virginiak zure mirabe apalizanik, zure hitza entzun eta bere bihotzean gorde zuen. Salbamen misterioan miragarriro bat eginik, Espiritu Santuaren zai zeudela, otoitzean irauntzuen apostoluekin, eta orain argi egiten digu bizitzako bidean, postasunaren eta itxaropenaren ezaugarri izanez. Zure ondasunaren doai honengatik, aingeru eta santuekin batean, zeure gorezpenak abesten ditugu, bihotz batez kantari.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santo gehar dauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenara kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, Arantza eta Jesus, Benita eta Feliz eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki, zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria, Virginia doatxoarekin. Haren senar Jose Santuarekin. Apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun.
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurugunotan zure errukiare esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen, begira zure lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zulizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna.
Egin dezagun otoitz. Mai santuko ogia harturik, otoitz egiten dizugu jauna, maitasunaren agiria den janari honek, sendo dezala geure bihotza, geure zenidengan zu zerbitza zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun, bihar elkar ikusten du garratzalde eta gau bat izan dezazuela.